Josema. Segi. Inazio, zuk izena eta apellidu nola dituzu? Inazio Artano, Eta bigarrena? Sagastume. Vale. Noiz jaioa zea? 1931, del 1. Eta zu berriz, Rexu, izena eta... Resurrección, Balerdi, Ondartza. Eta noiz jaioa zea? Ni 44, 5 de abril. Ederki. Inazio, zuk etxen beti hartaldea zautu aldezu. Balentzia. Beti. Gero nehar begin etorri nintzen honea, eta oai hiru urte hontan, 3 urte zuendik, 2 urte, azkeneko kendu iteura. 80 urte, oker handi horrenik ardioekin 80 urte nituen. Ne jaitetxetik hasi, eta hemen bukatu hartzen. Eta zuen etxen zeizan hartzaile. Aike ona zeizan zuen etxen hartzaile. Ake ona eta ake eta denak. Bai. Eta osabak eta denatien guitzen hartzaile. Eta danak etzitegia jute zien edo... Ez, basarri neak ezanak jute zan, ni hasi nintzen jute zan, zerbait launtzea, baina gainean zen basarri, behiekin da, txilo, belarrak eta gauzek eta egiten da, basarri, edo gainean. Eta umea zinela zenbaiteko hartaldea zer izango zen zuen etxen. Ni umea nahi zela justu ezagit, baina osabak eta denak ibiltzen ziren da 150 inguru hartzen, gero osabak bat astiasua eta bestean oihartzune ezkondu nintzen, da gero haik zehatu zirenen, ardi pixkeekin, hasi nintzeni, hasi ginen berriz. 60 bat ardi eosita, eta horla. Eta garai hartan ardik erosi behar zen eta nun eroste zien o zein nola izatezen hori? Erentzitik itxen ziguazenak hartu ginen gu, berriz seiren. Anai batek besteai mantzizkio, saldu zizkio. Eta Ardioek erentzitik, erorrengo, oain bukatu arte izan die. Eta ze guatzea taldearekin, esan nahi nuke, nolako zien adardunek, adarriebekok, mutur gorrik, nolako zien? Mutur gorrik, aharri parek, koño, bakar batzuk bai, baina gutxi ahardunek. Ederki. Gero zuk esan duzu, negue pasatzea, moitu zinetela batea eta bestea. Noa jote zineten negue pasatzea zuen? Aurrena astiasua jote ginen, menditik, zuzenen, da geho hemen bueltakon, oan bizigean honetan bibiltzeko basarri izan, bat ne Andrezanan aldekoa, eta geho besten mutiltzarro bat bizi izan. Da mutiltzarro horrek alkilatu ite ziren hartzaiei, da area etorri ginen gu, ardikin. Eta astiasua joteko ze bide, izango zen amezketatik, ze bide itezeten? Kamio. Bai. Kamio jute ginen. Garai hartan. Oaina nio zirkulazio itzen. Bai. Eta egun bakarra izatezan,
Amezketik Astiesoa juteko nola izatezan, nun bakarren, edo? Bai. Bai. Ara. Gero, kanpoa jundakon, errenta nola patzen dirutan, gaztaietan nola izatezan, hau da? Dirutan bai. Jate ginen barrutik eta oitxe zaharra balin batzan da dirutan. Jarki. Eta noiz joan zinen lehenengo aldiz, udako lehen esan dugu, etitzegia lehenengo aldiz noiz joan zinen? Zenbait urtekin bezala izango zen? Dozenat urteago bai. 10 dozenat urteago bai. Gero behorrak eitzate ginen da, ni oso gazte ikutu nintzen, oso umeartela. Gero hauntze batzuk eitzate ginen, eta denak zehatuz. Eta lehenengo urtetan, lehen esan dezun txabola zarrotan izango zineten, ez da? Bai. Nolako azan txabola hura, ze goatzea horrekin? Txabolako esfor bat, lehen esan deuna, etzan handie, baina paeta, kriston paetakin, da gutxineko ia metroa bai, Zotala gainen, tei batzu batitu, banaka gutxi baino, gainen batitu, urdik gauninak hartzeko, tei batzu batitu. Eta zotala nola atea behar izatezan gero gaine jartzeko, nola izatezan lan hura? Hoi hola metro erdiko tipo natxurre egin, lau aldetatik jo, gira, eta erdin zegoen lurrek endu, eta beste lur horrekin, zotala oso ikutu zen. Metro erdiko kuadroko tipon, zotor guzik denak. Han zotala ona hemen ez da alateatzen, baina han mendi askoz ez zotal fuerteoa. Gero, zotal hori komenigarri izaten da gaztaia kontzeko eta... Txaolai fresko. aurreneko olakin eman da geho horrekin, eta bero hondik eta zeak asko mantentze horrek, kristona. Gaina antzenan ezpal zotal gutxi eta beste gaztak saikun harratu azitzeikoak. Oso ondo. Zuk esan dezu joan zinenen hauntz batzuk baziela. Hauntze komenigarri izatea da, hartalde baten hauntzek eukitzea. Ez, hartaldean ez ginen egutzen, aparte. Nola zan txinduki alde hori mendi dena zea, hor, arditak hun baino lehen hauntzetak joa joan nintzenik, buelta teitea. Zatik bide baten ingurun ibiltze baizien denak. Hauntze lehenago, toki txarrenatan, da gau ardi goien, soien. Eta bestela tratuako hauntze zemuzkoa da. Ardi bezala txintxoa da, edo... Ez, ardi aldean geiztua hauntze berez. Baina, hoik itxeen egunero balin bauzkezu jartzeie, baina gainan zen hauntze askoz ezeagoa da. Ardia aldean. Gaiztu. Klase guzti. Erdile eta zaino hilotzeren dinatia. Alde guztitatik alde egin da, lotuta esparen bauzu, hauntze oso trastegizua bai. Eta zuek garai hartan txerri aztezen duen txabolan ingurun. Bai. Ardi jeste ginen garaien gazureako beti ematen du txerrik. Hola, 5-6 bat txerri, gaztek, 2 hilabete terdi irukok, da geho ardi gantzutze ziren, garai hartan mehandu jeste ziren, da ardi gantzututa zehatu ziren, geho txerrik saltze ziren. San Barmeni alde arte bai, zen. Bai, gehiago. Gehiago. Santiotan otordu batea, uste nintxenik. Santiotan, da geho, aste batean, eunen behin hetzik. Da ia, hanbukatu. Eta txerri esan duenez, txerri ez ziote eztan itxita o libre ibiltzezan, no? Libre. Ara.
Eta ateik ez ginen izten txerriei. Beha erretietu zen, Txaula. txaula. Txerrati bat zauen, azpieto ondo jarrita egote zen, eta beha aspertzen zanen, tak, da han loitezun da gero beha teatzen zen, da Larre. zea zeunen larreen, da zu janaman, beho sortutan janaman, da aregetzun ematen lanik. Eta mendiko txerri horren aragie eta baserrin hazitako txerrin aragie diferente izaten zen. Hoxe nizu esango, Zatik, gu mendien aziteko txerriek gaztea izaten zen, da geho itxeako behar genunak, handi seile betea igual hilko ziren, neoprimavera aldea. Bai. Baina hangoakin bakarrik, zailea, nun da, txerri zaharra eman da preparatzez pauan, bertan, txerri gazte eman da preparatzen oso zailea. Behera garrita eukin. Behera garrita, beheran, hilabete bi o hiru behar zitunak, eman da. Horra. Txerri esan dugu, baina zuk hor mendialdeetan basaurde ikustea izan alda, basaurde ikusi. Bai, tokatu zen duen. Asko ez gara hartan, baina bai, tokatu zen duzenek, amezketako maion sartzeituen. Bai, eta hoi genialen sartzen, eta hoa eskurre eta Bai. aste zan garaien. Bai, asko ez, baina bai. Eta azarik izatea da zen, mendioetan. Bai, bai. Azari izate ziren da ardik botatzen zerte ziren. Urdun askateko batzen, ona gaina gizona azai harrapatzailea, da ue eman da lazo jarrit da iun ikarik ez zion toki maten, beneno pixki maten joa jarriko zuen. Hoi ez da, baina lazo bintzat toki askotan. Nik txaulan sortzi unen ekuizen dunien mue, abantatze ez da. Ardik txaulan ondoak harrita gauen, isturen euki behar. Gainan zen azaiek eta zeak, bai. Azari esan dugu, baina zuk lehenako zarra eta otxokontuik eta atxua zen duen otxokontu. Ez. Gu garaiko zehotan gure... Kontu hor, ondi mendik nontzan. Bai, baina hemen ez. Hemen ez. Ardin izenak. Ardie jaiotzen danetio. Ardi zarra izan arte, urtez urte ze izen esaten dezue. Jaio eta bela nola esaten dezue. Arkumea, geho bilotza, geho arkastea, geho binardie, lau urte guardie, eta geho ardizarra. Handi horrea. Handi gatzea. Eta gutxi gora bera zenbait urte behar ditu ardi batek ardi zarra izateko. 6-7 urte. Amarreko gehizetei. Bai, hor defentie. Seito Diversea defentie hundido. Ze... Baina... Martonetza, ero, ze suen. Genealen lau bost urte hartzeko ardie, markatzea. Geho handi aurrea zarra. Bai, ia. Bai. Lehen esan dugu, zuen txabola ingurun bazila lizarrak. Bai. Eta lizarra moztu olako ikirek bazan. Han etxeon lizarri mozutzei eurretzako. Emati zituen aharrak, ahariei goarnatzeko, ostoa bai. 2 urtetik behin, inausi, hori bai. Baina gainantzen bota ez. Eta inausi esan dezuna, noiz itxezan, udaberri, noezkenen, Ez, uda izkenen. Bai. Garai hau, hor pixka lehentxotek hasi eta hor. Eta moztu nola itezen duen, aizkoraz, nola moztezan. Bai, aizkoari. Eta iargirik hasi duten nazitzaion mozteko orduan edo... Ez, aharrak mozutzeko araien ez. Gainean, Iberriko arnola bota beharra bai. Iberriko lortzet lizarra.
Hilberrikoa, bai. Baina, garaia itan hilberri bakarrik zegoen egiten. Ez da, oain ez. Zigoan bezala. Askok. Arrak, Vale. Lehen iturri esan dugu baita, ze urklase izaten zen iturri hortan? Urklasea. Gude, Zurien. zuri, Bai. Eta ona gude, ni baina den da naiz. Ara. Handik. Kafei ez. Ez. Eta pixkat, lehen haituzta kontatzen iturri nola zan da gero tupe harrik eta zerela. Konta hori zen mesedez. Ue zuloa zion, zulo zea bat, eta geho gainetik etorri tetzaizkion, eta ertzak goiti bera eta barrune, eta egiten duen atxurrekin ertzak guzti moztu, eta barrun guzti denak harri jarri. Primera eran ardeki jute ginenen. Gainan zen egun, libre hote zen ue. Da, uda izkenen, da ardekin jun bitarten ebai, behorrak eta hori lehenan jute zien ba. Baina, geogu ardekin jute ginenen, denak garbitu eta zapatu egiten duen. Dena, maia huezela. Maia honen txen tipoko zeba. Txapalatea baina. Bai. Hartzeko. Da, ude, sobratzeana, antiguan, ganaguentzat. Baina, eateko beti tapauta. Tupe harri esan duzu, hori nik askotan ez etentzun hitzoi, tupe harri nolako izaten da tupe harri? Tupearrie, gris, hola, txokolate kolore, Arreketa. arreketa, hola, txokolate kolore, argi iluntxeo. Txokolate bezala xe kolorea papaino gehiago baitu tupe, bai. Karaitze. Oide karaitzen. Ah. Ordo narrioek. Bai. Dimente oso. Eta ze izaten da, lantzeko eta erresagoa tupe harri hori? Ja, ustelatxe, karaitze baino ustelagoa da. Bai. Izango ie, gu ez gendu probatu, izango ie tupe harreina hundi, klasek, baino beste hor lurren daien zehoi makalagoa da. Hausten erixe. Bai. Ederki. Gero txabola berri izen duela. Nola izen duen txabola hori? Txabola berri. Zaldi egin da bizkarrez, olak eta amezketatik gu jaidetxeak guaik esanak haitze motzagon natzitun, da haik denak zerratu, da zerran olak egin, eta gero gain guzien, eman zaion arek eta gaurre alaxe guko barek. Eta sueloa gaztain txertakakin, zorue, dena. Eman zaion. Ala gure oaine. Da, ue gaurre alaungoa, Azaldu mai. Bai, Aitz motzak esan dituzu, bai, eta zuen etxingurun aitz motzak baltzien ba. bai, nek jaitetxen bazien nahi motak. Baina. Eta sekula ikusia dezuek moarratzen, inausten. Bai. Eta nola egin behar izaten da hori? Oain fetxa ez dagenik, hilberri hilberan uste da, Iberako haitze. bai, hilberan bota behar izaten ziren. Eta hilberan aharrak suteak garaia itan etxean beste zehai, eta suteako epoka tortezan garaien botatzen ziren, suteako. Gero, bile ostoa bat egore bai primaeran. Bai. Gozutea zeban invazion. Joitei euskatu. Ostoa eta gana ematik. Lehen amezketako maioa esan duzu, Bai. nola zan garai baten amezketako maio hori? Amezketako maioi gurdibide kaskar bat berta, zan, maioa. Maio horre sarrera behetik bagu, hola, bastante ona, eta baita gero gora de, gutxola aldeaino ez, baina harrimatu, goraino eta ezautu nitu nekan, dena seatu, eta belarrak pilatu, eta gero adeatxon gora hiotzek, eta narra, hola, argola zebatekin pile gehin, eta gero goiti bera baino. Kristo mireen, Kristo mireen,
Bai. Eta, hoi zer zien, herri lurreko zer zien? Maioi herri lurrek altzen. Herri lurrezien, da horrek egitezu mua unioakin. Bai, unioakin da antzion, alambreakin behedita eta zahar bat, eta gaineti alambreakin itxie. Eta guk hoi txaolatik kilometro erdiatea hola gendun, bertan. Bertan gendun guk hoi. Ara. Ederki. Da geho jendek belarra itenek utzi zion garaien, hartzaileei hasi ziren ematen, da nik lan asko nauen hemene, eta ardik apartezio oso gutxatik, gutxi negoita margurten eosiko non nikue. Bai, amezketako herriek, beti fetxa batean ateatzen zuen da, ari, da geho bakarrik ia izaten nintzen, da ardik beti lasaia hobilatzen duen, gainean zen oso gora jute ziren, da kristo lan amaten ziten, da goien nahaztu, hartalde asko ite behizien. Eta zemuzko parajea da amezketako maioa ardintzako? Txarra ez, garai hartan ona. Lorea. Bai, garai hartan ona. Bai. Eta zuri sekula toko zaizu aldapa bitan da, ardin bat amilduta hiltzea olakoik? Bai, tokatu izan duie, baina gutxi, gutxi. Zatik, malkarrik toki txarren oitan ardik etzan sartzen. Gutxi. Oita gutxi sartzen ziren. Makarran batzu, baina gainen zen gutxi. Haik izan duen han beste hartzai batzu, haitziota, urkulata, zen da. Ilo gaine ardie, amildu egin da batzeok zintzar dune. Da, makarran bat, legutxan esakuta. Ez zuen, gehi hori hona gero ekipeina atresen, zuen zien bara zintziaren txeta bat bat zegoen. Zua tindu asan zuen goan da hori. Han pendizimaten sartu bulta da benuta. Deskuiatu eta zintziatu eta hona die hildamen zorniatu gauta. Gehi hori harra gehitu guki, baina zuen txarren izan dut, zintziarrean txeta hori bat zunaren, hori asan zuen. Zua tindu. Hau oso pamatu izana. Bai, ze. Lana gainezka, beste ez. Lana, hori egin zen honek. Eta gero, amildutako ardi horrekin zeik ezan? Hoi genialen putrek seidu bat. Bai. Nik segulen este dekoron, hola amildutakoik, zehatu. Jaten ahitutakoik. Bai. Putrek esan dituzu, garai hartan putre asko zen, zu hasi zinenen. Bai. Gutxa holatik gora gainea jun, bide bastanten, eta gehoan zuen behin ibai lekue. Erreka batzan, hola putzu dezentekin, gain. Putre irari egin zuen. Putre irari egin zuen eta kuadrile. Han. Preskatzen nahi. Bai, eta oso guardi jote zien bertan, da uderean ehaten zuen, da geozeon handik atea eta hola, mendik bertan, mendiko eskola, boroile, patxarakoa, baina gainezu, mai hau ezela, ordeka. Eta antzen, txingurri zeaketa, satorlurrek eta pilek atea eta desberdinduta. Bai, eta geho ardik moztu baino lehenago, azkuria beti, eta han etxan da, hankaz gora jartzen ziren da, seitun garbitzen zituen. Seitun, bai, han ardi gehina hankatzen zuen. Baina gu bagendik gozeite zuen da, gu balin bazean bat zean nunbait espazia mintzat, beti jun da ard behera bajatzen ginen. Gainean zen ardi erdi hango zituen, kulturik gara jaita. Bai. Zatik ardi lehen esan deuna mozteako azkurea eta movimentu eta orduan
eta jartzea bezien hori gehuardi. Ez zaten zienenak ez gola. Eta gero, zara bat Ezin altxa, beste bilatzen. bai, da bestekan. Bizi ziola eta gane, erbitu Bai, bat bai, ala, bai. zazin ikusi zioz. Bai, inbate, Ba. bizi itxola. Putrek esan dekio, baino beleik izatea zen medioetan belea. Bai. Bele txiketa. Bai. Beleak, abizentzio putrea, nik ez dakit, etzen duen, niun ezer ikusiko. Da, ardi bat amintze bat zan abarrozion tokitik, begi atego zikion da, kikar, da ez da nizer, putrek. Ze abixo, nundi nola manetatzen zuen. Naharmen Baina zeitun. Ara. Bai. Naharmen, gok. Bai. Mati okela. Bai. Da putre ere izan da. Ara begi egonatea, Bai. ibertzun da zulato. Bai. Ondo ez daiko, zea, agnozion, da begi, eta geho abixatu. Putrek, Bai. ipiezetia. Eta beletxinek, izatea zen beletxinek. Bai, izaten zien. Belkinek izaten zien. Izan zien, hor zade alde hortan asko izaten zen. Bai, eta gurene bai, belkinek. Zulo, leze zulo. Beletxine genearen beti hiltzen zen, Bai. Bajon. basoaldea, obera, maioaldeoetan da beletxine gehiago. Gora gutxi. Baina hori hildako ardi jateatzen etorriko ez da? Ez. Hoi ez. Ardik moztu, ze garaitan moztu behar izate zen? San Fermin aurretik, San Juanak. San Juan ondoren, horti San Fermin eta giro nola laguntzezune, bado, gainean zen San Juana inguru hortan gehiena. Geneale. Eta moztu nola izan, bakoitza bere hartaldea, o hartzaio bata beste launtzen, o nola? Bai, bata beste laguntzen ez. Baina, bakar batzuk premio balen batzuken ze horrek egin zuen duen txabolan, baina geho hartalde osoa behera karri, eta behera moztu bat zenuen, inguruko jendeak. Bai. Eta garai hartako goraizak nolako izate zen? Zeitxura izan? Ondi, zehoi. Ez da, bazien hor, guten, oentikoten, haikin. Eta mozteak orduan, dana txusen itezen duen, otarteka zehan bat. Genealen gehiago. Hor defentsi edo, ardien hola da hon. Ie berrie ondo balin bauke, ue errex amatezu. Ide berri gezpau, eta larruen kontra, zaharra eta berri gutxi balin bauke, handu peligroa. Gainan zen ondo, bate itxuletzeon ardie errex motutuen duen. Eta gero, hile guzti hori zein esaldu, zein esaltzen zitzaion. Urdun bat zen eostuneke, Bilebrankakoa aierbe, gizona jatorra gainean. Baina diru hartzegi imantzin arek, eta gurri debai. Genealen uezan hortzan, baina patxikuentotik garean debentzio. Apatxeri nungoa zan da? Bere zalde bitarra, Ara? hemen Ibarren bizitzen bere zalde bitarra. Biziko, bai. Eta ardie eta arie berdin moztu behar izaten da? Bai. Noiz moztu behar zaio ardiri guztana? Bueno, bere zoena jaio eta hogei egunea. Gutxina sofritu eta zei egin. Sendatu azkarrena. Ordo defentzie, sendatzeko garaikore, hitxa moztutzeko garain, junte harrapatzea. Oidan, ona.
Han beti ibili behatzu, larru eta ze hartu eta junte. Junte harrapatzen bai oso ondo, ez da ez babari egiten, seitu sentitu zaio. Baita Seguro joan dio, ni udazkenen, nozutzen ari zen naiz, bihosaita. Seguro joan jotzat nahi azintik aldo. zaileek. Horretun peligroa azita egon, elbiekin, elbiekin, fundu eduki behar da. Gainean zen, seitun harrak, eta harrak seitun korritzeuek. Eta nola moztu? Nola moztu behar izate zaio? Kutsilloa. Kutsillo on batekin. Hanka lotuta. Ni beste dea, hankatarten hartu, atzeak, bi behartzen distantzien, ipordion lotik harrita, daz, pixkaten. Da, ona izatean ikalaiki, baina eta purongo egunen, otangatzko da espaigin baretzi. Sekuren ez. Lehen abarreloko, esan dio hor, nolako zien zuen txabola inguruko abarrelokoek? Onatien. Goiti zeonak izarrak oso ondo harrapatzen da ondo oto ziren, eta gero euskie indarra junanez ganaue berritzen mendie gora erabat hartzezun. Izarra, ondo. Mendi ondi ezagugen atzene, eta gero barrankare guztia zan, eta ardik ondo oto ziren. Ondo. Eta zure ustez, ardik egualdie asmatzen aldo? Ze egualdiet, imodon edo? Bai, larribili. Gero aternen argiotegiai. Bai. Gero aternen aien. Hoi gezu ikeiten dago ezakeo, ze esan duen, baina kinok eta gauzek, movimentuk eta gero egualdin gora beran jolas asko balin bailki eta egualdin gambioa jenealen jolas asko balin bailki bele urretik kanpoa horrek bai. Iluntzen, ati larren gotiei balen orgonen elurre oze. Nahi alakoitu goduzki. Iluntzena, larren, mila, lasaita. Hai balen bai, gareskean bi, nahi jugati larren da orgonego, elurre, goaldin kanbio. Eta urten junetorren urte baten bolada, lan egineko boladak eta zein ezatezien, hartzaile batentzako. Hor mendia jutu zanetik ardi gantzutu bitarteko tarte. Hoi genialen garaiaitan maiatzen aurren ezko beti jutu zan, eta lehen esan duguna San Juana, San Juana pasata, San Premine eta arte horta arte mintzat, erabat. Eta, lanik gehiena. gero, ibila txarra gero hain, lehenago, San Marcosetan, erretia izan zen plazetatik, da, maiatzen aurren mendia, da, mendia onda, elurre, rakara botata berriz hartu ardigita, goiti atorrita, berriz eman da berriz bialdez egertzen. Askotan. Armeditik eta. Askotan, noi. Baiti txarra gai. Ardi esnez antzutu eta egin da. Igualden gora beran primaeran asko Ibila txarra. Asko zen Oinez, oingo hartzaik. Zea, joan, sanxer bat ez digaz mendia eta libre, baina urduko hartzaik. Ibila txarra asko. Zu hasi zinenen, zuen inguru hortan zein zien hartzai famosok, zatek ego zien beti batzuk famosoko hartalde ondikokin, zango zien ba, zein zien nola? Gure ingurun, ne jaitetxen gaialde irarei, duizena, hangoa zan, Jose Maizun izenan, soteroa zan, baina are bezalako ardi galarru zen inogetzu, garaiet, ez da harrimatze gore. Oso onak. Eta guak esanak ni hartzai zen eta
aleatzok egositizkoan Bagino guk, haren razakok. Harik ekartzen izken handi. Bai, jarri honen bai, zinda honak, hari honak egibia. Oso harti, potentzet ditu. Eta gero beste bat bazeon, antxinduk inparen esan deut, atzen txaula, amezketako mutiltza bazeon Antonio Zunikena. Areke ardi hona zitian, lapatzakoa, amezketako lapatzakoa. Mutizarra guen ere, baina ardi hona zitun areke. Ardi esan deunez, arelarren ardi mutur gorri, ezkurren berriz mutur beltza. Bai. Kolorez aparte diferentzi gehiago izatea da, ardi batetik beste, o berdintxu die, o... Bai, genialen alarko ardie hanka motzosioa da Dotoreoa. pixkat kuadratua da urbigo ardie handisioa eta hanka luzesioa. Baldartxago izatea. Bai. Geniale. Bai, gainan zen kalidadez gorritan txarra bai eta honak bai eta aitan izango igualikoa. Guk ez da poratu, nik ez da poratu ardi mutur beltzik. Beti gorrikin joiligea, baina ez ikustea ardi unak bai. Oso unak bai. Eta lehen esan du pixka, baina zuen hartaldean balzan ardi bakarren bat adarrak zitunik. Bai. Batien. Asko ez, baina bai. Batea behigoi, hartaldiz, zendo. Arra ez. Igual denatan nik ezagit, baina haundik ez, baina hola arkozkorrak berroita ardi inguru ibiltzen nianik, handi irureo jartzen ziren, saldo morruska eta tipota, eta aitan hogei ardia hartu nahi. Igual, izan zien errez. Eta ardi batzuk izaten dugu ba, leku azpin. Gingile. Zuek gingile esaten duzu. Bai. Zure hartaldean balzan gingile zituen ardik. Bai. Baina gehiago. Oaina hoi guretan, irula bat gingilek dituenak. Handa. Genialen esan ardi hona. Gingile egigo. Gingile ditu ardiei, masailere, garbi, genialen. Bai. Askoze, lehena hogarbitzea. Lepoaldea bizten. Lepoaldea bizten. Genialen, beste baino. Eta gero esaten du ba, hartzai batzuk, hartaldeko ardi guztiri izena jarrita egitzen dira. Zuke hori ikezen duen izena jarri? Bai, hola bai, baino ez. Denai, hain izenak apuntatzen da. Seguruenen izena ikon. Nik izena jarri beharrik ez nuen, ez hau zego. Ez ba, nik ez. Aurpegia bitu ezkio zautu. Bai, oian, eta nundi zatorren, zenen razati zatorren da dena gainea. Aite zeidun da dena ia. Bai, dena, zen klasetita, ze. Baina izenik ez. Baina pintu bat, zer bat, beltza, arrandie, olakoak, baina gainan ortea parte ez. Baina zehatu razati zein nundi nola etorren, dena, famili bat eta beste nola izatea. Igual. Esan ez zuzu, bataz beste, 250, 300 ardi. Bai. Zema izin ardi beltzak? Gehinez lau bat, Asko ikusi note du. Bai. Gehinez lau bat, Gainean ze genialen nik hartalde zera biinu bai, baina handi gora. Eta jai hori oso gutxi, ite guren, Iaz batez. Eta ardi beltzan umea ondorengoare beltza izaten da, edo? Ez bat ez duzen nahi. Ez du esan nahi zerren. Genialen ardi beltza gorriti itorzek. Bai. Eta beltzak bene gorritxik. Nahi jai izan duzu ardi beltzate beltza. Baina gaien zen gutxitan, Bai, gutxitan. Oain epida euren beltza eta iaz ez zure gintzit irune. Bai, gutxitan. Eta ardi beltzan hilea
zeo zertako erabiltzea zen. Bai, guati egiteko. Guati abarka guati egiteko. Zuke, Bai. poizatu zen. Bai. Erabiltzen dien. Zuri beren zikaltzera egiteko. Ego asko. Ara. Guztia ere balmazen. Bai. Handitan. Guamazanak. Bazona bidarea. Galtzardia era franko. Haiz zen. Gaztenianik. Guarrego honeke. Atzerdi gara izitik. Seguro. Ara. Eta ardi mozegon beti. Ardik hilea mea. Bai. Oso azunak. Tizkuran Mea. zaharrola zuen. Zabaldu egiten han hilea. Arrotzeko. Aratzoko eta geho ari egiteko eta deneako askozu beha Txapi. hilez. Lehor fuerte hoi oso zailea, Kerkorra. zehatzen ari egiteko. Ibratzen. Bai. Ino beste hoi, Errez. errez. Txatilen garaiatan ari dena zartzen. Baina zen, baina txatilien. Harrita. Bai. Zen elka emunizta. Bai. Hamit. Orduan. Eta ordu garai hartan, ardik ume bakarra, o bi, o nola ite zituen. Maiori bakarra. Bai. Bakarra bat, beti izaten zen, baina genialen bakarra. Orduan baina, espezializaten ardie, oain bezalako arnauta egoa. Ez. Oain bikoa gehiago jaiotzea. Berez gaina, Bakarra asko beha da. Uxi. Asko beha da. Zeratik, hartalde bat indarren daugezun garaien, bine umekoa, ikullu guzie bat honia jungozazu, beste area, da ama bat egin gehatuko, eta bestea maketu bare igual, eta bestela behituzu, ardiona bana, denak ben umekin aparte jarri, eta hortako kriston toki behaue, eta kriston lanat ditu, kriston lanak. Eta zuri askotan pasu zitzaizun, ardi batek bere umea maketu bare baztertzea talakoik. Gutxi, oso gutxitan. Bakarra zainen. Tokatu izan duzan, Esan bezala bi indergo balin bat zan. Bai, Hauna haiguta egoteke beste interkatzea eta altzaltare aldeik ema besten tartean. Batzen nahi da gure handu makinak. kuidaua. Bai. Oita laburdu ben umekin egon balin baie, Seguro. ja, zehara, baino Zainen. umea egin da milizkatu eta segatu baino lehen alde egiten balin bau, Gio besteak egitzea. jo besteak ingeatzen eta ue, Eta gero hori konpontzeko, nola konpontzen da hori? ba, lepotio dut, esnea nazi behar, esnea zaugen nahi eamazten, Aurrea. lana askoz gehiago eta Ba, hartume askoz geizkio. Ara, Bai. ara. Eta gero hartalde barrune, ardi batzuk izango ziren beti hartzaien ingurun ibiliko zinak, o etorriko zinak beste batzuk alde itezuenak, holakoik izan aldazunen. Bai, beti batzuk gozo beste baino, Geste garaien da. da, bai. Batzuen marrile ikusizka marro zigoan. Geste eta beste atzeberez. Nik hor, Horti aldengo. txaur hortan nehola, marbile beti zen du nun, muitu bare, Geste garaien etorri. gesteko beak etorri, muitu urein bare. Bai. Gero, asko bidatzen ino, garaietan, lehen esan da, ardiona balin bazan, da gestea etorri zana, kriston defentzio. Klasea behar du horrek, eskoi esaten jogu, klasea behar du, hortako. Ari diturtze hori. Bai, Gogi zen, ari bat. Gesteko bati hola. Marbilien otxaitu zuz etortzen zien eta. Ari di. bai, Ari zen klase hartagoa. Arrego megatean. Ze errepeune, lehen esan zuen, bazko tean dobari hori muspatu. Haren umek kezkui. Geste marbilien akorria. Beste zela bereki eta buelta. Undi aldengo, libre baleo kanpo iruso teoritzen, eta guain zako ben, kai ulan presizimun inoanek, da,
Zehore harrian da, harpai, ematxanan nahi bat ez pago posein gara. Denet dago goitan. Bai.